errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Jarraian, aditzaren aspektuari buruz hitz egingo dugu. Har dezagun etorri naiz aditz forma. Aditz forma honek bi osagai dauzka. Etorri eta naiz. Aldi berean, lehenengo osagaiak bi osagai ditu. Aditzoina, etor eta aspektua, i. Etorri formak ekintza burutua adierazten digu. Etortzen formak ekintza hasia dela, baina ez dela oraindik burutu. Eta etorriko formak ekintza gero gauzatuko dela adierazten digu. Beraz, etorri burutua, etortzen ez burutua, eta etorriko gertakizun. Ikus ditzagun orain hainbat forma. Aupa, Mikel. Aupa, Nerea. Zinemara joan naiz eta oso pelikula ona ikusi dut. Abai, zinemara? Bai, ostegunetan zinemara joaten naiz. Kontxo, kontxo, bai ideia ona. Orduan datorren ostegunean zurekin joango naiz zinemara. Aizu, Mikel, gaur goizean Carlos bulegoan egonda. Carlos? Bai, Carlos, zurekin hitz egin nahi du. Arratsaldetan askotan parkean egoten da, baina ez da segurua. Gauean elkartean egongo da. Hori bai da segurua. Orain, forma ez bukatuari, ten edo tzen bukaera duenari, ari naiz gehituko diogu. Ikusi adibide batzuk. Liburu hau irakurri dut. Liburu hau irakurtzen ari naiz. Liburu hau gero irakurriko dut. Horiek margotu ditu. Hau margotzen ari da. Haiek bihar margotuko ditu.